Hasieran ni nire gorputzarekin gustura egoteko pisua galtzen hasi nintzen. Baina gero besteek pentsatzen zutenaren arabera jokatzen ari nintzela konturatu nintzen. Gero nire ingurukoek argalegian egoela hasi ziren esaten. Potologia, argalegia, inoiz ez nintzen beraiek nahi zuten bezalakoa. Kaixo! Oso argala zaude! Orduantxe konturatu nintzen. Ez zen besteek pentsatzen zutena. Ez zen azken bolada honetan gutxiago jaten nuela. Ez zen argaltzen ari nintzena. Gaixorik nengoen, hilzorian nengoen. Marta, azkenan edean ez dezu zer ez jaten, jantatu gai. Ez dut kosegi. Ez dira konturatzen gure alaba gaixorik dago. Baina orain oso berandu da.